Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa, Iruñeko Alde Zaharrera hurbildu da. Bertan, Asier Cabo de Villarekin bilduko gara, eta berak erakutsiko dizkigu inguruak. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Ane Sanz de Galdeano elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan gazteratu saioan Iruñeko Alde Zaharrera etorri gara, bertan Asier Cabo de Villarekin elkartu gara, bertako gaztea, momentu hauetan Txantrean bizi da, baina berez bertakoa. Arratsaldeon, Asier? Arratsaldeon, bai. Konta iguzu, zertan zabiltzan momentu hauetan? Justo momentuan hauetan naiz Matalazeko kidea, gerora azalduko dudana, baina Alde Zaharreko gazte daukagun espazio gaztetxe moduko espazioa, Marabillasen geroztik hartutakoa. Eta bai egon naizela Alde Zaharreko gazte mugimenduan, eta auzoan orokorrean, auzo elkartean eta inguruetan ibili naizela eta nago. Gazteratu saioan, Nafarroako eremu ezberdinetara joaten gara, eremu horien inguruko informazioa lortzeko eta gazteen kezka, mugimendu eta bertzelakoak ezagutzeko ere bai. Gaurkoan Alde Zaharrean, emai guzu informazio pixka bat, non dago kokatuta Iruñeko Alde Zaharra? Iruñeko Alde Zaharra badago justo Iruñaren erdian, ez? Guztia, segure aski, denok ezagutuko duz, jende guztia ezagutzen du. Berez, auzo nahiko txikia da, 11.000 biztanle inguru, ezakit datuak zehazki, baina 11.000 biztanle inguru dauzka. Eta orokorrean nahiko auzo abertzalea edo euskalduna izan dela historikoki. Eta, gazte arloan, geroz eta gazte gutxiago daude, eta orain biziari direla gentrifikazio prozesu nahiko potente bat, ez? Hor ni eredu, azken batean ezin naiz bizi nire auzoan, eta joan behar naiz kanpora, lokairuak oso garestia daudelako, gehien bat, etortzen direlako, gehien bat, Iruñako beste auzoetako jendea, edo pixka bat modan jarri Alde Zaharran bizitzea, eta orduan dagoela arazoa alokairuekin eta gazteak auzoan bizi ahal izateko problematikarekin. Gero aztertuko ditugu, aurkitzen dituzuen arazo mota ezberdinak bertan, Alde Zaharrekin segituz, kaleko bizia handia badu? Berez, hori da beste arazoetako bat, berez Alde Zaharra dagoela beti kalean bizi handia izan du tabernengatik, baina politikoki ere nahiko auzo bizia eta mugitua izan da historikoki, ez? Beti egon gara kalean, beti auzo kideok antolatu izan gara gure kabuz, eta dagoela mugimendu nahiko handitxoa, ez? Ikasketei dagokionez, bertako haur eta gaztek, non ikasteko aukerak izaten dituzte? Orokorrean berez, auzoan ikasteko aukera bakarra, lehen hezkuntza, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza dagoela hemen San Francisco ikastola, ematen duela D ereduan eta gaztelanian, naiz eta euskara izan, orokorrean gehienak, ikastola ia gehiengoa dira euskarakoak. Baina hori kenduta, ikasle guztia joan behar dira kanpora, ez? Iturramara edo Biurdanara beste ikastetxe batzuetara ikastera. Eta hizkuntza ereduetan, zein da hizkuntza hautatuena? Ni dakidanez, gero dago beste ikastetxe pribatu bat, baina orokorrean etortzen dira kanpoko beste auzoetako jendea, baina San Francisco gehiengoa dela D eredukoa, ez? Ez dakit egunekoak, baina D ereduko nire kasuan, ni ikasten nuenean duela urteak. Gauden 26 pertsona D ereduan eta gaztelanian 7-8 nahiko gutxi. Orokorrean ijituak eta kale honetako jendea. Eta lan aukerei dagokionez, zer aurkitzen dugu bertan, auzoan? Lan aukera, gutxi. Ostalaritza eta gutxiago. Eta hori kenduta lan egiteko aukera gutxi daude. Kirol eta kultura arlora pasako gara, zer aukera aurkitzen ditugu bertan? Hor ere gutxi. Hor justo gero azalduko orokorrean gazteo egin izan ditugula aurreko urteetan kanpaina nahiko potenteak hori aldarrikatzeko, ez dago kirol egiteko gune publikorik, eta arlo kulturalean daudela Zibibox horrelakoak noiz behinka jartzen dutela udaletxaren partetik zeo zer, baina orokorrean
auzoari zuzenduta ez dago ezer, ez? Hori da beste kritika bat egiten dela auzo ereduari, ez? Orokorrean oso enfokatuta dago Iruñeko Alde Zaharra, poteatzeko kale bat, auzo bat bezala, edo juergan ateratzekoa, baina ez du inork pentsatzen kirola egiteko eskaintza ez dago, ez daukagu futbol zelairik, ez saskibaloi zelairik, ez polikioldegirik, ez dago ezer, ez? Eta bai saiatzen ari garela hori buelta ematen, baina gure kabuz, ez? Plaza batzuk hartuz, hemen justo Matalazen badauzkagu porteria batzuk jende ateratzeko eta futbolera jolasteko, baina horrela publikoak ez dago ezer. Aisialdia, nola pasatzen duzu orokorrean, denbora librea? Denbora librea, hori ja nik uste dut nahiko orokortua izango dela Nafarroa osoan eta Iruña osoan, ez? Kuadrilletan eta kuadrilla gazteak agian daukataien plaza biltzeko, orain ireki dugula Matalaz, geroz eta jende gehiago edo kuadrilla gehiago etortzen dira biltzera gure espaziora, gure auzokion espaziora, eta gero adinarekin kuadrilla geroz eta alduagoa, geroz eta tabernetara biltzera, baina hori nik uste nahiko orokortua dagoela Euskal Herrian. Eta besta egun batean adibidez, nola izaten da bertako gazten besta? Besta egun batean, orokorrean, eske astebururo daude festak Alde Zaharrean, hori da beste arazo bat. Edo zein egunetan dago festa, orokorrean nahiko herrikoiak didela, bai antolatzen dituguna, San Fermin txiki horrelakoak, nahiko herrikoiak eta bai auzotik mugituak, ez, gazteon implikazioarekin eta beste auzokideekin eta beste elkarteekin. Baina hor ere betikoa, udaletxaren partetik eta gobernuaren partetik beti izan ditugu trabak. San Fermin txiki azken urteetan ez da konfliktiboa izan, baina bai orokorrean izan ditugu arazoa ez dute permisoak ematen ezertarako, udaletxea saiatu da bere gitaraua jartzen, baina beti jarraitu dugu eskaintza herrikoi bat egiten auzokion partetik, auzokiontzat. Eta oraingoan, aurtengoan... Eta aurtengoan oraindik urrun dago, baina badirudi que las cosas apuntan mal, ez? San Ferminetan ja ez dute utzi auzoan espazioak irekitzen, espazio herrikoiak, baina bai eman dutela bai jarriko dituztela txondak Gaztelu plazan haien tabernarientzako. Eta San Fermin txikin, ez dakigu. Baina seguraski arazo erraztasunak dituzte jarriko, hori argi dago. Harremanak, nola sortzen dira bertako herritaren arteko edo auzokideen arteko harremanak? Orokorrean txikitati beti nahiko zentralizatua dago den auzoan, kuadrilla bai sortzen dira txikitatik, eta gero elkarbizitzagatik eta horrela jendearen artean ezagutzen zara, ez? Eta kuadrilla ezberdinen artean sortzen dira elkarbizitzak. Agian beste auzoekin eta beste toki batzu eta nik uste dut Alde Zaharra daukana dela nahiko herrikoia, ez? Agian Baztaneko edozein herriaren antzera ezain beste, baina bai dagoela harreman handia kuadrilla alduekin, intergenerazio handia eta auzoko kuadrien arteko erlazioak ere oso estua dira. Bai dagoela auzo sentimendu bat eta jendea nola Alde Zaharrean Alde Zaharrako baldin bazara, Alde Zaharrean ateratzen zara eta Alde Zaharrean egiten duzu bizitza, Iruñeko beste auzoko jende asko ere egiten du Alde Zaharrean, Alde Zaharrekoak oraindik gehiago. Orduan bai sortzen dela hor erlazio nahiko estua. Eta geografikoki bertzeze puntutako jendearekin erango zenuke Alde Zaharreko gazte bautela harremana? Iruñeko beste auzokoekin, eta orokorrean nahiko antzekotasun handiarekin Iruñeko edozein auzoarekin, ez? Bereziki ez dago beste auzo edo beste zonalde bat. Erdian egonik denekin badu harremana, ez? Bai, hori da. Orain pixkat mugimenduak ikusiko ditugu, aztertuko ditugu, baina galdera orokor batekin hasiko gara. Herrian auzoan gazteak elkartzen zarete? Bai, hori justo orain atzean daukagun espazioa Matalaz da, eta hori justo hartu berria daukagu, eta duela 7 hilabete, 8 hilabete aurkeztu genuela, hor da gazteon elkargunea, ez? Berez, proiektu berezi bat dela elkargunea, dela Alde Zaharreko kuadrilla daukate giltza eta sartu daitezke nahi duten momentuan. Orduan hor, bai dagoela nahiko erlazioa, bai sortzen dela lotura estua. Eta zen izaten da gelditze horren arrazoia?
Orokorrean jendea elkartzen da bai alde batetik kuadrillaka edo ere kolektiboka, gero baldin badaude kuadrilla inplikatuagoak baien auzoarekin edo gaztelangilon problematikarekin bai daudela beste espazio batzuk biltzen direnak, ez? Hor dago Alde-Zarreko gazte mugimendua edo gero ere Matalaz, espazio baten borrokaren aldeko apostua egiten dutena, gero ere dago Aritu, agian espazio helduago bat bezala, baina elikagai bilketak egiten dituztela eta pixka badia auzokide, langile klaseko sektore kolpetatuenekin lan egiten dutenak, hor ere daude auzokide batzuk horretan lan egiten dutenak. Eta gero orokorrean badago auzo elkartea izango litzatekeena dela Z, dela sare bat berez, baina hor bai auzokide, adin guztietako auzokideak biltzen direla, pixka bat auzoko problematikei aurre egiteko, ikuspegi orokor batetik. Ikusten dugu gazteak elkartzen zaretela, bertako auzotarrak, elkarte eta arlo sozialeko elkarteak ere badaudela, gazteriaren elkartasuna ere badago? Bai, orokorrean, nik uste dut nahiko auzo txikia da, baina nahiko lotua, gure artean elkar erlazio handia daude eta orokorrean bai nahiko elkartasuna dago. Zer gertatzen baldin bazaio auzoki bati, gero badakigu beste kuadrilla guztiak erantzungo dutela. Eta auzoan gaztetxerik badugu? Berez gaztetxa izan ditugu. Justo orain, berez bilakaera luza izan dugu, 2015-etik egon direla okupazio desente, azken aldian izan ditugu 3 gaztetxe. Hasi ginen konpainia gaztetxearekin, gero horti mugitu ginen Kaparroso txaletera, udaletxa utzi zigulako, eta azkena ezagunena Marabillas, ez? Baina, Marabillasen desalojo bortitza eta gero, bai nahiko erreta bukatu zirela auzoko gazte gehienak, eta orduan ikusi zela momentua berriz okupazio fase bat hasteko, eta orduan Matalaz, gero hitz egingo horretaz, baina hortik jaiotzen da, ez? Ikusten da gabezi bat edo ezagoela aukerarik Iruñan, Marabillas eta geroko ustutzea eta gero suposatutako represio guztiagatik berriz horrelako kanpaina bat hastea eta erabakitzen da espazio bat alokatzea eta etorkizun batean erostea eta ditzen diogu retaguardia, ez? Pixkat etorkizun batean bai izango ditugula gaztetxeak eta okupatuko ditugu espazioa, baina momentuz ikasketa nagusia ikusi genuela Marabillasetik izan zen, ateratzen dizutela, botatzen dizute dena barrutik, 24-25 auziperatu kartzel zigorrekin, eta dena joaten da pikutara ez daukazu oinarri sakon bat, ez? Gu izan dugu, oinarria da daukagu auzo saretze guztia eta elkartasun guztia, baina beharrezkoa zela zer gehiago. Eta momentuz ez, baina etorkizun batean seguraski izango dela gaztetxa. Eta lehenago, bertako mugimendu batzuk ugari aipatu dizkiguzu, baina zuen Matalaz espazioen inguruan ez diguzu sobera ere solastu. Konta iguzu, zertan datza? Bai, justo Matalaz orain aurretik aipatu dudanagatik, azken gaztetxea Marabillas eta gero ikusten zen jarraitzen genuela auzoko gazteok gabezi handiekin eta beharrezkoa zela bai ala bai espazio bat, ez? Ikusten genuen momentu horretan eta momentu honetan ez genukagula indarra berriz Marabillas okupatzeko edo beste espazio batzuk okupatzeko edo gaztetxe baten aldarriarekin jarraitzeko, eta orduan bai erabaki zela espazio bat alokatzea eta Matalaz espazio hori izango da, ez? Asanblada bat dauka, Matalazeko asanblada, eta berez Matalaz definitzen dugu kontrabotere espazio bezala, ez? Pixka bat gure helburua da Matalaz inguruan, gure helburua eta sortzen duguna gazteri guztia antolatzea eta izatea eta gaztelangileon beharrei erantzunak prestatzea eta ematea, ez? Orokorrean lehen aipatutako auzoan dauzkagu problematika pila, gutxienez espazio honekin saiatzen ari gara problematika horiei modu batez edo beste batean aurre egiten. Adibidez esatearren daukagun proiektuetako bat da herri palestra dela herri gimnasioa, ez? Egiten dugula boxeoa eta horrelako kirolak modu guztiz doakoak. Ikusten dugu just auzoan badagoen problematika bat, ez dagoela kirola egiteko espaziorik, eta orduan prestatzen dugu eta gure proiektuetako bat da auzoko gazteontzat zuzentzea kirol eskaintza bat eta guztiz doakoa, ulertuta ere auzoko gazteok orokorrean ez daukagula diru asko polikiroldegi batean sartzeko edo joateko udal polikiroldegitara, horretan duzu beterean desente.
Norabaiteko laguntzarik lortzen duzun honetako? Ez, orokorrean, zuk esan duzuna, gazteon elkartasunarekin eta auzokion elkartasunarekin eramaten dugu espazio aurrera. Daukagu gero noizbenka egiten ditugu, adibidez, palestrarekin, noizbenka egiten ditugu beladak edo horrelakoak, eta orduan horko diruarekin espazio ordaintzen da edo erosten da materiala. Gero dauzkagu proiektu gehiago, hori da bakarrik hartu dut adibide bezala, baina ere daukagu zinema, daukagu gaztelkargunea dela kuadria guztiak, auzoko kuadria gehien daukatela espazioaren giltza bat, eta etortzen dira nahi dutenean espazioa erabiltzeko gaztelkargune bezala. Eta gero daukagu grafiteroentzako muro aske bat, eta etorkizunean planteatzen ari da bestelako proiektu bat. Zenbat kide zabete gutxi gora bera, momentu honetan? Asanbladan egongo gara 15 bat kide. Gero egia da, daukagula beste auzo batzuekin konparatuz edo agian beste herri batzuekin desberdintasuna, daude bi asanblada, gazte mugimendua, dagoela alde batetik zentratzen dela auzoko gazteon problematiketan, eta orokorrean nahiko perfil gaztea, eta gero Matalaz asanblada izango litzatekeena gehiago zentratzen dela espazioaren kudeaketan eta espazioaren eskaintza, proiektu eskaintzetan. Eta momentu zongi doa, así que jaio berria gara, iraian jaio ginen, eta gutxi dago esateko momentu. Espero dugu urte honi gehiago ere segitzea, gero honi ematea. Eta gazte ekitaldi daukenez, zein da urteko agenda Alde Zaharrean? Orokorrean nahiko agenda auzoko agenda, daukagu San Fermin txikiak, hor orokorrean egiten dugula gazte bazkaria eta gazte ontzako egitarau propioa. Eta gero, Guberritan Olentzeroarekin Euskal Jaietan ere normalean egiten dugu festak gazteon artean, inauterietan eta auzoko egunan, dela maiatzaren azken asteburuan, eta hor ere orokorrean justo aurten duela gutxi egin genuen, nahiko arrakastatxoa izan zen. Berez egiten da hemengo plaza batean kaldereteak eta parte hartzen du auzo guztia. Gu gazteoi bezala, Matalaz eta gazte mugimendua atera genuen bazkari herrikoi bat, eta hor bildu giren 130 gazte auzokido bazkaltzera, eta nahiko ongi. Orokorrean, baina ez daukagu horrela egun berezia beste herri batzuetan daukaten kinta betzarakoak edo horrela hemen ez dago. Asier, orokorrean, zure ustez, zeintzuk dira edo zein da gazteriak momentu hauetan duen kezka garrantzitsuena, edo kezkarik handiena? Orokorrean ikustu daukala kezka asko, Alde batetik lanaren esparrua, orokorrean gazte guztiak oso prekarioa dira eta asko kostatzen zaia gian etxetik joan alizatea, edo pixka bat, horretarako, etxetik joan alizateko behar duzu pixka bat ekonomia izatea un poco saneada, Eta daukagun salarioekin oso jende gutxi atera diteke, eta ere gutxiago gure auzoan alokairua daudela oso garestiak. Kezka gehiago, orokorrean ere, nik uste dut ere geroz eta kezka handiago daukala jendea represioarekin edo eratzen ari diren testu inguruarekin, Orokorrean gure auzoan ere geroz eta, orokorrean beti izan da oso ohikoa, baina poliziaren katxeoak, munipak etortzea eta identifikatzea. Hemen Matalazera sartu dira 4 edo 5 alditan, arrazoirik gabe. Eta zein da helburu bakarra, beti gazten kontra eta gainera, justo gu ikus baldin bagara gazte ezkertiarrak eta pixka bat ikuspuntu kritikoarekin, geroz eta gehiago. Eta nik uste dut pandemia eta gero hori areagotu da, geroz eta gazte gehiago daude edo mobidekin edo isunekin, azken batean lata batzuk hartu eta plazara batera joan, orain COVID-a pasa eta gero jarraitzen dute multa jartzen eta gaztea identifikatzen eta jaleo nahiko handiak. Nik uste dut kezka nagusiak izango litzatkeela horiek, alde batetik nahiko egoera prekarioan bizi dela gazte guztiak eta ikusten dutela ere haien etorkizuna kolokan, perspektiba gutxi beti kobratzen bain bauzu miseria bat, ezin duzu etorkizunari begira perspektiba handiak izan. Orduan perspektiba falta eta gero hori ez dio laguntzen, baina jazarpena eta pixka bat, si te sales un poco de la norma, seguraski gehiago ordaindu beharko duzula. Eta, berriz ere segurazki eranduzu zerbait, errepikatuko duzu, baina eramarko da bitan ere, kasu egiteko. Auzoan baduzue aldarrikapenen bat pendiente? Asko. Azken aldian justo orain Gaztemugia jarri da nahiko jotafo
kontrol sozialaren kontra, ez, justo gure auzoan daudela ja uste dut ez dakit 50 kamara. Edozein pertsona etortzen baldin Aldezarrera, saiatu daiteke jolas bat bezala bilatza kamara. Plaza guztietan beti ikusiko duzu bat, jarriko dituzte beste 29. Zertarako, ez daki inor. Gero askotan guri lapurtzen digute, txirrindula lapurtzen digute, eta, claro, quiero mirar las cámaras, no, las cámaras no están para esto, pues para qué están, ez? Beteta dago guztiz Aldezarra kameraz, gero esaten dute, ez, egon dira lapurketak, txanteran, egon dira lapurketak, en la vuelta al castillo ez dakize, bai, baina Aldezarrean kamerak bakarrik Aldezarrerako. Orduan, alde batetik hori gu argi daukagu dela kontrol soziala pixkat geroz eta ja estutzea gehiago, ez? Con la excusa de zuen segurtasunagatik da, gero ikusten da ez dela gure segurtasunagatik. Hori da justo egin aldarrian dagoena, baina bai betikoa, gentrifikazioa eta zentrifikazioa orokorrean gure auzoa geroz eta hemengo jendea joaten ari da, eta geroz eta enpresa gehiago osatzen ari dira piso turistikoak hartzera, edo bloke oso batzuk justo hemen atzean bloke oso bat erosi, bota guztiz barrutik eta ateratzea viviendas de lujo. Horrelakoak egin dituzte bloke askotan, ez? Eta gero, hori arazo nahiko larria eta gainera geroz eta sakontasun handiagoarekin. Justo ere ikuste behar dago kale batzuk ja marginalizatzen dituzte, usten dituzte etxe batzuk agian hau bezalakoa, kese undan, ezin duzu ez ere egin, daude barrutik egin una mierda, ezin zara sartu, sartzen bali mazara okupa dite etxo. Eta usten dituzte erortzea, para que luego irikitzea luxuzko pisuak eta etortzea orokorren ez dira kanpotarra ez, orokorren Iruñeko beste jende perfil bat, orain arte joaten zirela sarrigunera, Alen Sánchez, orain gustatzen zaila Aldezarra, pote asko daudelako, taberna asko daudelako, eta etortzen dira Aldezarrera, su pisito, no seke, eta claro, hori eragiten du hemengo biztanleri klasikoa edo betianik egon garenak, joan behar izatea. Nola bideratzen dituzu eskaerak? Orain arte askotan bidali, nik uste nahiko kritikoa naiz, asko bideratu izan dira udaletxera, baina geroz eta argiago daukagu, auzokidok gure eskuetan dagoela eta gure bakarrik, soluzio bakarra gure eskuetan dagoela. Orduan, autoantolakuntza. Gure arte, gure problemak eta guk soluzionatu behar ditugula, ezin ditugula inorren esku utzi soluzionatzen, ez? Egon daitezke gobernu aldaketak, egon daitezke nahi duzuna, baina espazioa nahi baldin baduzu, hoberena gazteak antolatzea eta hartzea espazio bat. Ikusten baldin badugu hoberena dela alokatzea, alokatzen dugu, baina guretzako eta guk batik. Eta gentrifikazioarekin, lo mismo. Bale, orain, gai politago batera pasako gara, ez da zaila. Bukatzeko, Aldezarreko zure ustez txokori politenak zeintzuk dira? Txokori politenak? Esango Matalaz eta Katu taberna adibidez. Gero ikusiko dugu Matalaz. Urteko egun seinalatuak zeintzuk dira? Niri gehien gustatzen zaidana auzoko eguna eta esango du San Ferminak, ez? Aldezarrekoak ere San Ferminekin daukagu un poco amor y odio, ez? Gure auzoa da, festa gure auzoan dira, berez gure auzoko jaia dira, baina bueno, ja nahiko datua dira eta nafartar guztion festa dira, baina ere beti guztoko daukagu guztaiaren 6, plazara sartzea. Kanpoko bateri, ze kontatuko zenioke Aldezarren inguruan, kontu emateko ze xarma duen, zer duen espezial? Justo, auzoaren erdian dagoela eraikita, auzo guztia gure inguruan atez sortu direla, eta oraindik naiz eta urteak pasa mantendu izan duela bere esentzia herrikoia, ez? Eta, bueno, jende asko, hemengo sentimendua oso herrikoa da, azken batean berri bat bai ezalakoa gara, eta printzipioz hori. Eta kanpoko bateri, lagun bateri, eguna bertan pasatzea edoriko balitz, ze plan proposatuko zenioke? Alde batetik, erakutsiko nioke pixka bat auzoa edo pixka bat Iruñeko historia Aldezarrean, ez? Erakutsiz espazioak, egin bat ere ez historia orain arte kontatu izan dena, baizik benetako historia, ez? Adibidez, kale hau dago justo plakaz beteta direla fusilatutako guztia, justo hemen kale honetan fusilatu dituzten ez dakiz 30-40 pertsona. Hori kontatuko nioke. Marabillas erakutsiko nieke eta erakustea nola gustu zuten eta nola botoa zuten Marabillas barrutik eta nola con la memoria histórica orain eraikiko dute hor Instituto de Memoria Histórica egindakoarekin.
Erakutsiko nieke matalaz eta azalduko nioke gaztea ze helburu ditugun espazio horrekiko, erakutsiko nieke auzo elkartea. Baina pixka bat bizita guia da un poco politika, ez? Zakit. Bueno, bakoitzak bere estiloa du, ez? Bai. Eta bukatzeko eta zuri hobeki ezagutzeko Asier, galdera motz batzuk egingo dizkizut. Lehenengoa, bidaiatzea gustoko duzu? Bai. Non ibili zara? Orokorrean askotan joan izan naiz Italian eta horrela, bai Erroman eta horrela oso gustoko dut, eta pare bat alditan bai joan izan zela. Eta azken aldean Irlandan, justo gorran erosi berria daukadala, erakutsi beharko dut. Eta nola eta gustatuko litzaizuke joatea? Pixkat polemika sortzeagatik Errusiara. Ipar Koreara? Ipar Koreara ez. Eta, mendia edo hondartza nahiago? Mendia, nafartarra izanik. Eta hiria edo herria? Hiria. Auzoa gustunen eramazenuela? Ez. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Ez du zergatikan, baina liteke bai. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Lasai egoteko Nabarreria plaza. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? San Ferminetan Nabarreria plazan. Irakurtzeko liburu bat? Irakurtzeko liburu bat, además pillau ezakit. Azken aldean ez dut asko irakurtzen. Filme bat? Filme bat, 900. Zaletasunak? Orokorrean, bidaiatzea, mendira joatea, klasikoak. Ez daukat zaletasun berezik. Asier, iritsi gara, elkarrizketaren bukaera. Mila esker haunitz gaurkoan Aldezarreko bateak irekitzagatik. Eta zuei, kamara jartzeagatik. Aio! Agur! Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, ondo. Zuk korresponsalesuna programan parte hartu duzu eta gaur pixka bat horren inguruan hitz egingo dugu. Hasteko gustatuko litzaidake laburki azaltzea zertan datzan programa hau. Bai, UPNA korresponsalak Nafarroako Unibertsitate Publikoak Nafarroako bigarren hezkuntzako ikastetxetako ikaslei eskaintzen dien aholkularitza zerbitzua izango litzateke, horrela labur esan da. Eta normalen egiten duguna da, nupen ikasi dugun ikoiak, bizitatzen ditugu ikastetxe hauek, zinetan batxilergoko ikasleak dauden, eta gure bizipenak eta ikasketak nolakoak izan diren azaltzen diegu, eta modu batez ere sortzen dugu haiekin elkarrizketa bat, eta eztabaida giro bat, haien zalantzak, beldurrak, eta batez ere ideiak entzuteko, eta haiei ere posible dugun neurrian aholkuak emateko. Eta zure lana, pixka bat hobeto ezagutzeko zuk, en 3 minutos lehiaketan finalista amaitu zenuen, zure gradu amaierako lanarekin. Zeren inguruka zen gradu amaierako lan hau finalista izateko? Beitu, hasteko oso esperientzia polita izan zela esatea gustatuko litzaidak, ez nuen espero, eta planteatu zidaten began, lehiaketan tera puntatutan, lehiaketa batera? Baina, tira. Eta niretako kristona erronka izan zen, zene beti izan naiz gauzak asaltzeko, kristona enroiatzen den horietakoa eta luzatzen ezpilo bat. Orduan, klaro, hilabetetan zer egindako lan bat, 3 minututan asaltzean, niretzako zen ez zinezkoa. Orduan esan nuen, benga, tira, saiatuko naiz. Eta hori, aurkeztu eta gainera finalista geratu nintzen, ez nuen espero, eta nire lan izan zen heziketa sexualeko beharrak identifikatzeko protokolo eta erantzun gida bat, ez? Orduan, nik sortu nuen izan zen, lehen hezkuntzako etapa guztietan, ikasle eta gurasoekin martxan jartzeko protokolo bat, zeinen honen helburua zen heziketa sexual lantzea. Orduan azterketa bat izan zen, baina baita ere zerbait praktikoa, niretako garrantzitsuena zen zerbait erabilgarria sortzea. Orduan, horren inguruan hitz egin nuen, zeinen beharrezkoa den heziketa sexuala lantzea, sexualitatearen inguruan hitz egitea, eta beitu, azkenean finalista. Eta orduan zuri aipatutako programan parte hartzea proposatu zizutenean, zergatik erabaki zenuen baiezkoa ematea?
Ba, hasieran, ni ikasle horien paperean jarri eta horrelako hitzaldi bat entzun ahal izatea gustatuko litzaidakela. Ze azkenean guk egiten duguna da gure errealitatea elkarbanatu, ez? Eta askotan, badirudi unibertsitatean ikasten duzuna, gero errealitatean aplikatzen dela erabat horrela. Eta ez da. Ez da hori errealitatea, gero lanera irteten zara eta batzutan, ez usteko hartzen duzu, ez dakizu nondik abiatu, eta orduan, guk egiten duguna da, pixka bat, guk bizitako errealitatea helarazi, azaldu bat zer ikasi dugun eta noraino erabilgarria izan zaigun, eta batez ere, esaten diguna da, aukera dutela akatze egiteko berriro beste zerbaitetan hasteko, eta naiz eta hasieran bide bat hartu, edozein momentutan beste bide bat hartu ezaketela, ze adibidez ni hori irakasle lanetan hasi nintzen, baina gero nire gradukarako lana sexualitatearen bide hartu zuen, eta orain, niz heziketa sexualeko hezitzailea irakasle ere bai, baina hori da, hasieran bide bat hartu nuen, gero beste bat hartu nuen, eta hori da bizitza ere bai, ez azkenean aldaketak eta malguak izatea. Eta zuk zehazki programa honetan zer modutan parte hartu duzu? Ni parte hartu da modu izan da batez ere, hori irakasle lanetan, nola aritu nahi zen izan da hezkuntzan bizi dudan egoera, nola ikusten ditudan gaur egungo hezkuntza sistemak, ere bidaiatu pilo bat Hego Ameriketatik, eta beste herrialde batzuetako hezkuntza sistemak ezagutu ditut, eta horrek ere aukera eman dit, konparaketak egiteko, errealitateak ezagutzeko. Orduan nik ere esperientzia hori kontatzen dit, eta esaten dit, askotan ikastetxe batera iristen zarela, eta aurrek dituzten beharrak, espero zenituenak direla, eta behar hori erantzuteko etengabeko ikasketa batean egon behar zarela. Orduan hori da nire lana batez ere elkarbanatzea, eta haien iritziak eta zalantzak ere entzutea. Eta horrela orokorrean nola baloratuko zenuke esperientzia? Benetan aberasgarria zen niretako ere erronka bat da, ez? Batean hainbeste ikasleen aurrean jartzea, nire bizipenak ere elkarbanatzea, azkenean biluzten zara, ez? Eta kontatzen dizu, bizitako momentu honak, txarrak, zaitasunak, eta polita da, ze haiek ere ikusten duzu, nola antzutu zaituzten, noraino izan zaitezken erreferente, eta eztabaida giro hori sortzen, niretzako ere oso aberasgarria da, zen ni neuk ere asko ikasten dut. Eta aberasgarriak izateaz gain, esango zenuke horrelako proiektuak nolabait beharrezkoak direla? Noski, bai. Zalantzarik gabe askotan, iristen momentua zenetan aukeratu behar dugun zer ikasi, eta benetan ez dakigu zer demontre nahi dugun, ikasgaien izenak, bakizkigu, baina zer da ikasgai hori ditan ikasten dena edo, zer eskainiko ditorrek gero nire etorkizunerako orduan, ze niretako, benetan aberasgarria da, hor dauden pertsonak, errealitate hori bizitzen ari duten pertsonen iritziak eta bizipenak entzutea, eta gainera gazteak garen, ez, nik uste dut horrek ere lasaitasuna ematen diela, ez ikusten gaituzte referente bezala, baina referente gertuak, ez da profesional bat, ez, bada nire lehengusina baten adineko neska bat, ez, eta kontatzen ari dit esperientzia, eta orduan nik uste dut horrek ere laguntzen diela pilo bat. Orduan zuk zure esperientzian oinarritutan animatuko zenuke jendea horrelako proiektuetan parte hartzera? Zalantzai gabe, naiz eta beldurrak izan hasiena eta urduritzasunak, klaro, jende horren hitz egitea ez da beti erraza, animatuko nituzke zalantzarik gabe, oso polita delako azkenean, eta jende pilo bat ezagutzen duzu, eta zure burua ere ezagutzen duzu, eta erronkei aurre egiteko gaitasuna ere hobetzen duzu. Ez daki zerbait gehiago kontatzea, gustatuko litzaizuken? Nik uste dut honekin argi utzi dela ez, oso esperientzia polita eta berazgarria dela, eta edo nori gomendatzen dio dela, eta azkenean ere, pertsona garela eta hitz egin behar dugula bizipena kontatu, eta horrek ere besteei lagundu aldiela, eta orduan laguntzeko prest baldin bat zaude aurrera. Mi esker gurekin hitz egiteagatik eta batez ere zure esperientzia partekatzeagatik. Zuei. Agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.